atzo izan zen, hain zuzen ere, Euskal Telebistan sukaldarien ligako final handia emozioz eta goi mailako sukaldaritzaz betetako finala izan zen, inolako zalantzare gabe, lehiaketa guztia izan delako horrela, eta zorionekoak gu, zergatik hementxe egulako, irabazlea gurekin da, Biba Maria Amundarain! Kaixo, Maria! Arratsaldeon! Arratsaldeon! Maria, azteko eta ondi irutzen baldin mazaizu, irudi batzuk ikusiko ditugu, bai? Dale, ikusiko bai. Dugu nola izendatu zintuzten irabazle? Bai, begira. Maria! Zer sentitu zen nuen momentu horretan? Jo, ba, enun sinisten. Osea, momentu hori izan zan, de... Benetan nina izela irabazlea, nik irabazi, eta enun sinisten, aiz pata bortzu den danak buiak, baino, osea, sinistu zinik. Bueno, legatzak izan behar zuen osagai nagusia, zuke algekin lotu zen nuen, ze pasatu zaizun burutik? Ba, azkenean izu meiarra izan da, ba, nahi itxasuak asko tiratzeit. Orduan, ba, izan zen, bueno, legatza eta Zumaia nahi nuen representau plater batekin, azkenean finala izan da, ba, nire herrira nahi nuen joan. Eta algak ikusita dan, eta zan nuen, ba, algak niretzat, eta, venga, Zumaia representauko algakin, aldeten moduran, da, bueno, ateazan platera, eta bastante txukun ateazan. Bueno, platera, eguk dastatzeko aukerarik ez genuen izan, baina ikusita behintzat itxura ona bazuen, ezta? Ez dakite, zuk izena esan aurretik espero ote zenuen, egin zenuen finalarekin, izan zintezkela irabazlea? Aber, izan, banekan aukerak izateko, azkenean irura ginean, bueno, algeinanak izan irabazleak, ikusi albokoakin, ba, bueno, bate pixka frantzez estilo gehioa juntzan, oierra dibidez frantzez estilora juntzan, aspaldiko frantzez garaira, ordu, ma, platero hori nik uste tetzala egokiena olako final bateako. Ordu nik uste duen enekotan ere artian zehola. Zorte handi okinun eneko ketzitula nahi zitun gauza dakartu, eta, ba, azkenean, ba, nik egia zandaren itun hartu nahi nitun osagai danak, eta azkenengo momentu mal dauen un platera eta listo. Bueno, dirua irabazi duzu, 25.000 €, baina horrez gain, zer gehiago irabazi duzu lehiaketa honetan? Habe, niretzat, bueno, jende pilo esagotu dut, egia zanda lagun asko enditu programan bertan, ima bale, emateu ez detela lagunikin, baina ikusi dian irudia gati, baina bai, oso lagun honak inditut, eta asko ikasiete bai, ba, jendeataz, ba, dibidez Javi Rivero inun plater bat, hortaz bai pilo ikasi nun, eta azkenean egunero ikaste denun bertan. Zein izan da lehiaketaren onena eta txarrena? Haunena, ba, irabaztia, ez, azkenean. Ez, baino, bizitako momentu danak, oza, azkenean, ba, bedirako gaukuzaizki buruan, eta txarrenak, ezke, txar bat ezin dut esan. Oza, azkenean, ba, txarren esango zan, tentzilua bizitako, ba, bihotzan milaka demosuan genekala, baino, bestela txarra ezin dut esan zer. Zer esango zenioke jendeari animatu dadin demagune berriz egiten dela sukaldarien liga, beste Euskal Herriko sukaldaririk onena bat topatu behar dutela, eta zer esango zenioke jendea? Ba, apuntatzia. Zalantzari gabe? Bai, apuntatzia, azkenean, bueno, erreto bada, niretzako erreto bat izan zen, askoiko aztezu bai zuregan, oza, zun nuaino altzen nahi hau, baita zure albokoa zeidan iten da, azkenean ikuste gauza politx badala, oza, bizi izan dut, eta bai izango nukela, gorra da, oso gorra da, mentalizautakun gorra dela, baina ikasingo zula, fijo. Bueno, zuke asko ikasi duzu orain arte, Maria oso gaztea zara, baina ibilbide handia duzu, momentu honetan hartzak jatetxeko partida burua zara, baskulinari zenterren ikasi duzu, Kike Dakostarekin Deniako jatetxean ere aritua zara, eta orain, zer? Bueno, prinsipio oso hain dikartzakin gauko naiz, gaztia naiz, orduan nire zozen monta, nik uste guen dikaren goizegia dela, bueno, ba, txef handiko... Haundi jataznaetik hasi guandikan, pixkanaka ia niretzako nire baziain, eta gehoia ikusikoa bermontatzen den zoze, baina guaingoz ikasi. Horrengoz ikasi. Bai. Eta zure zerbait ireki beharko baldin bazenu, eta nire oso aurrera begirari naiz, nolako sukaldaritza irudikatzen duzu? Jendari zer eman nahi diozuzu? Habe, ba, nire uste izangoa menu degustazion bat, gaur egongo hiru estrella olako da diamezela, ba, hola pixka plater txikia degustazion bat, eta... Ez da, gehien bat arraiai o mareizkoak inkunda.